Kaixo, ni Iskander naiz, Ategorriko ikaslea, eta Euskaraldian parte hartuko dut hau bizi bezala, oso garrantzitsua iruditzen zaidalako euskara defendatzea. Kaixo, Aimar naiz, Ategorri BHIko ikaslea, eta aurten hau bizi izango naiz. Euskara kulturaren altxorra delako. Kaixo, ni Darinka naiz, Gaueko ikaslea eta Euskaraldian hau bizi izango naiz, Gaueko batxilergoan ere euskara behar delako. Kaixo, nire izena Jontxu da, ni hau bizi izango naiz, administraria naiz hemen Ategorrin, eta nik uste oso garrantzitsua dela euskara erabiltzea administrazioan.